Kaixo, garazi naiz, eta gaurko bideoak inazio baino lehenago ingo dut promozioen lagartza. Eta Twitterren jarri dudan bezala, urtarrilaren 18 arte. Orduan, hor bizioa zitzaingo dugu, eta orduan zuek, behian, komentarioetan jarri badia zuek, aber zein den zuen alkohol favoritoena, balio du ardoa, lambusko, eta zuek aukeratu ze sabore nahi zuten. Konsome, ernea, kamamillo de manzanilla eta krema aromakin. Eta orduan jarri zazute behian ze alkohol urtuko duzuten edo edaten duzuten eta ze sabore gustatzen zaizuen. Bari bai zuten bi sabore ere alda. Pues como he dicho antes, que en Twitter he puesto que la promoción es hasta el día 18 de enero. Abajo tenéis que poner cuál es vuestro alcohol favorita y luego también qué sabor queréis. Consomé, leche, camamilla, manzanilla, café. Gaur bizioaz hitz egingo dugu. Hau da, drogaz, alkoholaz eta sexua da. Drogekin ez egingo. Marihuana medikuak gomendatzen dute minbizia daukaten jendea, ez sentitzeko horren beste. Legala da eukitzea, baina bakoitzak 3 landare bakarrikan izan ditzake bere etxean landatuta. Si no, viene policía y multón. Eta Txina da marihuanaren polena, baino ere bai, beste gauza asko ere baditu. Nik marihuana lehenengo aldi zerrenunean, hori, emazian brankazo. Txuri jarri nintzen eta aurrengo egunean ez nintzen ezertaz ere akordatzen. Oraingoaz, kokaina eta espizekin. Biak dira hautsa bezala, polbos, txuri-txuria dira, eta diak sudurrutikan sartzen dira. Dena da, tarjeta bat hartzen dezute, o zerbait planua, eta gero hartzen duzu tarjetakin edo hori. Beti indet kartera nire lagunek eta gero nezatzen dut eta zunkatu. Lo ezin dut egin, nahizazu joan hobera lo egitea, ezin ditu izan lo egitea. Orain, sexua hitz egingo dugu, baina lehenengo hitz egingo dituet Bibian, Begi, Geroztik, Jesus, herri, eta auzorik auzo, zinkoaren erreinuaren berriz ona hotxe egiten. Arekin ziren 12, baita emakume batzuk ere espiritu gaiztoetik eta gaixotasunetik zelatuta. Maria Magdalena, 7 deabu artean zitezkionak. Juana Edorezen Morroi Usaren emaztea, Susana eta beren ondasunarekin laguntzen zioten beste asko. Que María Magdalena era una puta de mucho cuidado. Sexu esteroa. Hau da, mutila barin bazara, neska bakare gustatzen ez ditu, eta neska barin bazara, mutila gustatzen ez ditu, eta bizarra. Homosexuala bi partetan dago banatutan. Lehenengo, homosexuala gehia eta homosexuala lesbikoa. Mutila barin bazara, mutila gustatzen ez ditu, eta, klaro, mutila gustatzen zulo bakarra da ipurriana apikatzen ditu. Eta neskak, bezatzera da, eta komento dut. Sexu bi, hau da, bi bikote lagun izan duten dut. Tutegia, ez dut espero, da mutila nahi neska izan,
bisexua gustatzen zaizkizu, mutilek eta bai neskak. Bueno, orain dator trioak eta orgiak. Bueno, trioak dira hiru pertsona beraien artean gauza egiten dituztena. Eta orgiak dira 4 pertsona, 5, osea, asko dienean, edo todo el pueblo. Vamos, un vicio total. Orain zerrekeriak, esto me puede dar arcadas y todo. Pixa edo semena dela irentzea, osea, kaka jatea, kaskarra agua motatzea, hori dena. Alkoholera pasako gean asko zobeto iten diteta. Baina lehenengo, Livia, Mini, Mary erara. Arezko zegontzi zeuden hain judatoren oituraz eskua garbitzeko inpiniak ontzi bakoitza 100 litrokoa. Jesusek esan zien, bete itzazue ontziak urez, eta haiek leporaino bete zituzten. Jesusek berriro, atera orain eta eman maizari, eta haiek unazioten. Maizak ura ardo bihurtu nondik zehazten jakin gabe. Moroiek bai, bazekiten beraiek atera bai zuten. Orduan ezkonderriari deitu eta esan zioten. Ardo ona guztiek hasieran ateratzen dute, eta edan daudenean orduan txarra. Zuk berriz orain arte gorde duzu ardo ona. Vamos, Jesucristo era un borracho de mucho cuidado. Bueno, ahora en alcoholas. Bueno, alcoholan gustatzen zaizena da peche, licor de melocotón, tequila, piruleta, maribú, ginebra, martini zuria, whisky, bueno, casi todo. Leak eta nik ere bai, botilloan egiten dut kalean. Eta gero jaten dut, dantzatzen. Ikusiko dezute, nire errezioa Barcelonara joan nintzenean edan askot eta orain dijo bideoa. Muy poco, porque he bebido poco, pero como he comido poco, pues eso, pues unos 2, 3. Pues que no puedo más, que voy a potar. Porque de todo Euskal Herria, pues no voy a decir. Estoy obesa, estoy como una bola de billar. No. Sí. Bueno, eta zehaztu, jarri bat ezutela behan, ze alkohol gustatzen zaizuen, eta gero ere bai, zuen zaborerik gustukoena, eta bueno, zuen etxean sartuko duzu. Bueno, y como he puesto en Twitter, tenéis hasta 18 de enero, bueno, tenéis que poner en el comentario cuál es vuestro alcohol favorito y cuál es vuestro gusto favorito de la gata. Bueno, pues ya sabéis. Amor, bello.